Gregor esen oroitzen denbora hartan guztian biolina entzun zuenik, baina gau hartantxe zabaldu zen haren hotza sukaldetik. Maizterrak afaltzez bukatuta zeuden. Erdian zegoenak egunkari bat atera, beste biei horri bana eman, eta bizkarra atzeratuta ari ziren irakurtzen eta erretzen. Biolina jotzen astean adi-adi jarri, zutitu, egongelako ateraino oin puntetan joan, eta elkarren ondo-ondoan geratu ziren hartan, bertan. Nonbait, sukaldetik entzun, eta aitak honela hotz egin zuen. Galaraz egiten dizue biolinak? Berala izilduko dezakegu. Bai zera, esan zuen erdiko gizonak. Etorriko alitzateke andereinoa una jotzera. Hemen gozoago eta erosoago egoten denez, bai pozik, hotz egin zuen aitak. Bera, balitz bezala violinista. Gizonak, gelaren erdira, itzuli eta zain geratu ziren. Laster, azaldu ziren aita atrilarekin, ama partiturekin eta arreba biolinarekin. Arrebak lasei prestatu zuen dena. Gurasoak ordura arte inoiz gelarik alokatu ez eta maizterrekiko kortesia muturreraino eramanez, ez ziren ausartu beren besaulkitan esartzera. Aita, atearen kontra jarri zen, eskuineko eskua libraren txamarra itxiko bi botoien artean sartuta. Amari, ordea, maizterretako batek besaulki bat eskaini eta bazter batean eseri zen, hark kasualitatez utzitako lekuan.